Egunon ba, beste egun batez, nire kanaleko jarraitzaile zaten guztiri. Gaurkotan besta ibilbide txoato eitiko asmokin gabiltza. Vale? Eta gaur, bakizu eze lekut etorrian? Eta leku politan hau, Lizarra aldea etorria. Vale? Eta hauxe da, Irantzuko monastegia. Vale? Irantzuko monastegia, egun alden gehatzen da? Ba bueno, esan dezon, zuek balin bazatoztate, handia tio, Lizarrako tunela gainetik pasau eta Lizarra aldea zatoztetela, abartzu zailegatzen zatenen eskubita daun bidegurutze hartu, eta bide honetatik etorreko zate, bi pare kilometro hola dauzke. Vale? Eta, bueno, hauxe da lekuei. Vale? Orduan, hemen txegare, abitzeko puntun. Oso leku ezagune da, ikustezu jende pilo bat abil. Men paseon eta hola, oso leku ezagune dalako. Vale? Oso atsegina da, erraza da. Eta, guk gaur egin behar deuna da, mendixe iturburue bilatzea joan behar du, bale? Orduan, lehenik eta behin ingo deuna da, hartu eta bide hortatik aurrea segi, bale? Oso motxa da, familia neitekoa da, aldapa gutxi dauke, eta hemen isagun goa, bale? Venga, beraz, horrea isagun goa. Irantzuko monastegi. Eta hortik bidea. Eta hortaz, hemen txedau monastegia, hemen da monastegia sartzeko bidea, hemen, parkintxo bat dau, otokarabanak eta olaten dira, bale? Handi etorria, eta gugin behar dena hausia da, bale? SL edo Sendero Lokal Navarra 180, bale? Irantzu ibaiaren arroila, edo Cañón del Río Irantzu, bale? Oso motxa da, 2 kilometro dozke eta 40 minutu hola tarratzen dela jartzen. Orduan gu, hemen dik, aurrea hongoa, bale? Eta hemen txedau pixkat, hau zer dan. Bale? Irantzu ibaiaren arroila. Monasterio inguruko ibilbidea, habitata eta fauna, bale? Orduan, hemen ise, bale? Eta hemen, oso kuriosoa da, nola kaka egin mendian. Kuriosoa da. Bilatu pasabidea ez den leku bat, iturrietatik urrun, 15-20 zentimetroko zulo egin, lurperatu gorotza, eraman komuneko papela edukiontzi batean motatzen. Kuriosoa da, baina bueno. Hala, bide hortatik aurrera jongo da, bale? Eta ikusten dezu, bale? Hautsi da bidea, hantxe utzi deu, eta monastegi hor dau, eta hoxe. Arroila ontan o sakan ontan, bagoa eta horra, bale? Oso motxa da, familia nitiko, bale? Venga, guazen. Ikusten denez, jende asko dabil. Hemen txegatoz, 500 metro. Ne aloak esateo, belarri badala hoi. Ikustezu, Aizeak eta gaztauta. Hala, gu aurreaka. Eta hemen txegatozela, ikustezu, arroila hau, sakanune hau. Irantzu errekan, arroila edo sakana da. Igartuta dau, egi gutxi indo, sobrare inguru hontan eta igartuta dau. Momentu hontan ez dago eurik. Eta bidez ez du kolorek eta, zoragarri da hiltzen. Ja osto asko eroita dau, baina guen joan, antzematen die. Kolore marroi, hori, naranja antzeko eharrak. Leku politik hemen Lizarra alde honetan. Pixka desberdine gure handik. Hala. Eta hemen txegatoz, grabitzuetenetik 1 metroa. Nire gurek nola itxitxun bideak. Gastauz. Ustezua? Vale. Hemen nola datorren bidea. Hemen emateo aldapa pixkat da hola. Vale, orduan bakizue. Betikoa. Lasaiago hartu. Reduktorak sartu. Bida, joder. Hau urekin ikusgarri izango zen.
Ze pena. Bueno, gaur eguraldi hona dau, torrati etorri honea, eta oso politizengoa gurekin. Pena. Uripe, hemen. Aize lastima. Vale. Bueno, mentxe gozgora, vale? Tira. Bueno, eta hemen, juistu etorrian garaien, ostoik edez dao. Baina ostoz beteta donen da leku ikusgarri izango da esan. Zeti dare aitzek, dare artea dau, pagoa dau, platano ondoge badare, behaldikoa, kasoa, ez da, uste etorriga, igual diona zen da gaur hona etorriga baina, bueno, hau seguro nahu udaberri nio askoz politia batuko ala. Vale, bueno, jende piloa da bin, plaza itxeko muko da. Bueno, leko politia da egizan, Ben ikusten dien landarek eta hola ematen dira, jode, ez dakit ba. Klimare mediterraneo aldeko antzekoa bezala dala edo jartzen da hor. Vale? Baina behaldi beren pago, gaitzek, badare, badau danetio. Vale? Ni ikusten ez. Hemen hau dana daunen bete-bete, izen barra dauke, ikusgarri, ikusgarri. Bai? Ikusgarri. Udaberri nau, buf. Hala, venga, guazen. Bueno, eta hemen txegatoz biden, ezkerretik hartuko du. Vale? Hemen ezkerretik jarretxiko du, uste ez da, bertan ja bukatu itxea kainon edo arroila. Vale? Ezkerretik hartuko du. Hemen dio dulantzea zozte. Vale? Dulantz gogorau urbasako tontorrik altuna dala. Vale? 7 kilometroaren pista. Vale? Orduan, bueno, besta un baten, besta bueltatxot eman nahi bazue, bueno, mendio, indikazu. Baina gu gaur, hemen txaurra esago ja, arroila hau edo, buka bingo da hemen ezkarte, vale? Arraxa, 2 kilometro berreun jartzen zon, bueno, baixe. Familien, igandego izuaten, domingeron plan bat itxeko, vale? Bueno, eta aurreko bidegurutzetik 1 metro inditxeu, ez da bidegurutze bat. Eskubiko hartuko du, vale? Hortxe jartxe eskubia, Cañón del Río Irantzu. Ezkerrea, Refugio de la Raiza, Peñas de Azanza. Hortik, vale? Eskubi aldea. Ze kolore, pago. Ze kolore dotore dauzkien. Oso politik. Vale. Bueno, ja, gaurko bideon nintzen buka eraldea edo. Isten bai? Hortxe gatoz, bidoztatio, hemen ganadu eta dominatzeko leku edau, vale? Mentxe, hortxe jarretxeko dau, vale? Mentxe, bueno, Irantzu ibaiaren arroila. Irantzu ibaiaren arroila, SL, sendero lokal, 180 jarri ibilbidea. Monaster inguruko habitata eta fauna. Vale, pixkat, hemen dago ez da, Bueno, bagu, horraldea jungoa, eta bidea hartuko da. Vale, ja bukatu itxen dala, bueno, zeitzen nahi zen bideak jartzen ditu aurra esago, bukatu itxala. Vale, zen tira, mentxe. Ikusten ez da, ze kolore, ze kolore daren, ja pixat pasauta ja garai, baina, bueno, behitu zazu hortxe. Ze dotore zidan hor, hemen diatzea bide duzkere. Dotorea, Hala, hortxe bukatuko du. Bueno, eta gu bideo ontatixea gatoz, bale? Eta guain, hementxe, bueno, lehortuta eta igartuta daulago erreka, baina hementxe ja, bide hau errekak moztu ingo luke, bale? Orduan, bueno, nik uste aurrea jarraitu deikela, baina errekea igaro barko zendueke, bale? Gu gaur kontantio, ja, hemen txutziko dugu, eta bize, buelta ingo hortio, bale? Baina jakin, bueno, berez ematen do, bidea hortik aurrea badala. Eta hemen gaurreare ematen do, bideen bat badala, bale?
baina guk hementxe utzingo dugu gorkoz, bale? Eta bize, buelta hartuko dut atzeago. Bueno, guantxe bueltan gatozela, ea geixia okasu ingo digu, zuaitzita, behaz ez pagoa, eta haitze. Nasin, behaldiko zuaitz klase desberdin piloa da honen. Eta klima klase hor, bide gurutza guean batek esan dio, mediterranear klima ote daun hemen, mikroklimak bezala. Eta hor ez dakitan zematen dezuen, ze kolore daun. Ikusgarrik kolorek hemen. Hemen, nola gaitzen. Arroi hartan. Behi da. Eta hemen dago, guantxe aintzat maztea eta esaten. Ze esan dezu da lau? Tomillo. Kiston usai dago, Behaldik usai hemen dexente dago. Bide baztarren. O romero, tomillo, bueno, ez gehiago oso aditu gontan da. Eta, bueno, Google eko dauke funtzio bat Google Lens, baina eskemen koberturaz kanpo gabiltz. Orduan ba ez dugu, ezin dugu behitu zardan. Baina bai, hemen beraldiko landare eta zuaitz klase desberdin egarela. Nahazte handi dau. Han sakana juten bazea, aiztin zuatz. Gero, momentu eta aiztze eta pagoa pikiman nahazteana, gero pagari nososoi. Hemen ez, hemen dana nahazin dau. Dana nahazin pagok, aitzek, arteare badao, intxaurrek, platan ondo badare, ikusgarri da. Bagarrik pena, gaurko hau, urik ez dao, apenas. Hone etorri behar bazu, etorri zaitezte udaberri nola, negun, negun igual desatxe egin izangoa bidea, baina udaberri noendik eurek eta ondo darela. Orduan, oso politi izango dauta. Oain daukena da kolorez beteta daula, ikusten ez da. Eta ia osto asko eroita darenik. Asteotan ja lizarru ustin da, errepidea beteta da guztuz. Baina, oain dio, antzematen nire kolore politek. Kolore politek. Bueno, hortixe jungo ge. Bueno, oso ez daun hemen, txerrinduntzako, eta, esan, hementxe, irantzuko monastegiora zatuztetela, biziketako trialeko eskola badaula. Eta esan dago, honea etortzeko, irantzuko monastegi etortzeko, handia, Lizarragako tuneletik, Lizarraldea o Esteilalde hartze zuenen, abartzu zailatu eta aila borduko eskubita dau, bide gurutza, markauta dau, irantzuko monastegi, ez dauke galerek, bide xamurre da. Orduan behi azazue. Kamaran ez dakit zematan zemangoan, baina. Hala, pixkanaka bueltako. Bueno, bentxe gatoz bueltan berrez, bale? Izan ez dauke honek, ez dauke zer berezik, bale? Kolorea dauke politxe, oso motza da, 2 kilometro berreun, xamurreiteko da, bale? Daukena da, zuaitz klase eta landare klase desberdin pilo bat. Nire ez nahiz oso aditua, baina, platan ondoa, pinuk, pagok, aitzea, artea, intxaurre, saile dau. Eta, boixe, igandeko izbaten lasai hankatako nagi ikentzeko, hortako xe. Baina, esatizute, niko bendako nizueke, udaberri nola. Lorak osto gazten nien momentu hortan, zede hemen ja erdik eroitzen nahi, eta urik ez dau. Orduan, udaberrein etortzen bazate, ja osto koloren hasten nienen da, eta ure daunen nuendik, orduan txe oso politia, askoz politia bango dau. Vale? Eta, hemen txe ja 5 metro falta di. Eta honekin txe ja, buka erailatzen ja. Vale? Horti xabitu gago izen, jun eta etorre. Ordu eta gutxi neitekoa, baztarrak bisita otaina, vale? Mentxe irantzuko monostegi
politxe, bisita egin dizke, bale? Sarrera txot eta ordaindu barra dau, baina, bueno. Eta ikusten dezue, bale? Ze ingurune zoragarri da, no? Bale? Soleku politxe, bueno, ez dago ezar berezik, esan nahi zuete, 2 kilometro terdi junda, 2 kilometro terdi etortzen da, bale? Orduan, alde hortatik ez da, ibilbide aldetik ez da ikusgarri, bale? Baina, bueno, ibilbide gehiago badare hemen, bale? Irantzuko bideskak, bueno, Korrales de Irantzu, Arantzabia, Donipetri, bueno, badare hemen bestelako ibilbide pilo bat, bale? Jartzen malin badezue wikilog hemen behiratzeko, bueno, pilo bat aurkituko ditu, bale? Bueno, hoxe, beste ipe, igande goiz baten egin dugu, hoxe, nagi kentzeko hankatako, bale? Beste ikez. Saiatu zaitezte udaberri nola etortzen, bale? Osto gateatzen nahi dinen, baina ure bilatzeko biden, bale? Zati hor, errekabideak eta oso politia dauzkein da, baina guain uri pezean da etzean nahin politia. Bale? Orduan, boix, beste ipe, ez da bideotxo, bale? Bakizue gure hizkuntzan, bale? Venga, arpidetuta me gusta iman, bale? Venga, bestate arte, agur.